Euskal Herria Bilduk gaur bertan aurkeztuko ditu lehen ekimenak parlamentura, kongresura eramango ditugunak. Lau ekimen hauek nolabaiteko hildo sozialetik doaz bideratuta. Lehenengoa pentsioi buruzkoa da. Pentsio minimoa eskatuko dugu eta horrela eramango dugu mahaira, eskatuz 1.080 euroko pentsioak izatea, duinak izateko kopuru hori behar delako, uste dugulako, eta baita ere honekin lotuta gizarte segurantzaren transferentzia ere eskuratzea, ahalik eta hobekien kudeatzeko guzti hori. Bigarren ekimenak ere hildo beretik doa, soldata minimoa ezartzea eskatuko dugu 1.100 eurotan eta 14 pagatan banatuta. Honekin batera ere lan erreforma bertan bera uztea eskatzen dugu, beharrezkoa delako prekaritatearekin bukatzeko, eta beste bi ekimen ere baditugu, gehiago burujabetzara lotuta, baina harreman zuzena dutenak aurreko beste biekin. Beste hirugarren ekimen hau, beraz, transferentziei buruz da. Zintzilik dauden transferentzi guzti horiek, bai Euskal Elkarte Autonomoan, hau da Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan, 36 transferentzi daude pendiente oraindikan eskuratzea eskatuko dugu, eta horretarako egutegi bat egitea, eta baita ere Nafarroan dauden beste 25 transferentzia ere. Eta hoien artean lehentasun bezala jartzen dugu lehen esandako gizarte segurantzaren transferentzia eta baita espetxetakoa ere. Eta azkenik baita ere eskatuko dugu egonkortasun legea bertan bera uztea. Azken finean lege honek udalei kamuztu egiten die beraien iniziatiba eta beraien ekimena eta udal autonomia horren kontra dijoan zerbait delako. Hauek dira lau ekimenak, gaur bertan aurkezten dira eta horrela abiatzen dugu gure ibilbide berri hau, EH Bilduren etapa berri hau Madrilen.